Kaixo, egunon. Buenas tardes a todas y a todos. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko denoi etortzeagatik mai inguru honetara. Radio Televisión Española korporazioko berdintasun behatokiek antolatuta, zinemaldiaren antolatzaileei ere eskerrak ematea gonbidatu gaituztelako, pensamiento y debate sailaren barruan. Dakizuen bezala, mai hau lan bateratu baten emaitza da. Berdintasun behatokia aurrera daramana eta bihar jarraituko duena beste mai inguru batean komentatuko dugu hau amaitu aurretik. Asmoa da eta duela urte terdi lanean ari gara funtsezkoa iruditzen zaigun zerbaitetan. Radio Televisión Espainolako korporazioak Espainiar guztien telebista topagune bada eta gainea ikusentzunezkoen lidergoa da Espainian. Eta gu gara demokraziaren bermea eta baita ere ikusentzunezko baten bermea gero eta igualitarioagoa eta justuagoa. Eta bereziki pozik gaude lan hau modu bateratuan aurrera daramagulako ikusentzunezko elkarteekin. Hemen kartel batzuk dituzue, martxan jarritako argitalpen batzuena, behatokiaren barruan aurrera daramaguna. Beti ere irisgarritasun publikoa da, sarbide publikoa da, rtv.es Observatorio de Igualdaden sartzaitezkete, gure argitalpenak denon esku daude, baita ere bideo hau denon esku daude, zinemaldiko komunikazio bideetan banatzen da RTV Playeren bitartez, Radio Televisión Espainolako kidei eskerrak eman, babesten gaituztelako bai irratia telebistan, eta sare sozialetan edapena emateko ekitaldi honi. Besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet denoi hemen egoteagatik, bereziki behatokiko kidei, Montse Box eta Beatriz Aparicio egin duten ahalegin guztiagatik egun hauetan, eta bereziki esker ona elkarte hauei, lehenik eta berdintasun saila Amari, Emakumeen Andaluziako elkarteari, beraiei bururatu zitzaien mai inguru hau egitea, iraganean ere Malagako zinemaldian egindakoa, Donostiako zinemaldiaren anaia, RTV-ek ere babestua, Murtziako Emakumeen Andaluziako elkartea Ama, Donai Zinema Valentziako erkidegoa, Dones Bisual Katalunia, hemen Euskadi Mia emakumeak animazioaren industrian, eta baita ere eskerrak eman Zimari, emakume zinemagileen eta ikusentzunezko baliabideen elkartera. Erakunde hau ere berdintasun behatokiaren zati da, eta harreman sendoa dugu beraiekin. Mai inguruari ekin aurretik eta kideek parte hartu aurretik gaioten inguruan, hau da diskriminazioa eta genero estereotipoak errotik erauztea ikusentzunetik, paso emain nahi nioke bideo bati. Landu egin dugu behatokiarekin eta baita ere Radio Televisión Espainolako kideekin balioan jartzeko eta eztabaida sortzeko. Gogo eta ere sustatzeko ikusteko estereotipoek duten garrantzia eta ze garrantzitsua den emakumea gure burua islatuta ikustea pantailan, gure aniztasun osoan eta gure aberastasun osoan. Hau da, plazer hori gure burua pantailan ikustearena emakume garen aldetik. Bideo barruan, ikaragarri gustatzen zaite hemen hori esatea bideoa barruan, eta eskerrik asko. Ese reflejo, un espejo donde mirarse uno, pero donde también ver otra realidad. Begiratzeko lekua horregatik garrantzitsua erreparazio historikoa hau da emakumen erdiak izan gaitezen historia kontatzen duguna, munduaren erdia garelako. Eta orain arte egonda zerbait justua izan ez dena kontakizunetan, nola zeuden kontatutan, nola emakumeak kontatzen ziren, nola kontatzen zen maskulinitatea, ikuspegi maskulinotik bakarrik kontatu delako gu beste aldean gaude, borroka egingo dugu hori ala ez izateko. Aniztasun osoan erakusteko, adin asko, hau da bizitza
asko dago inguruan, bizitza ezak gelditzen gero eta emakume gehiago daude protagonistak lehen, 30 urtekoa bakarrik ziren, eta besteak mutilak salbatu egiten zuen, pixkat lorontzi maten antzera, orain emakumeen historia kontatzen hasten gera, gu gara protagonistak eta ez dugu zertan 20 eta 30 urte izan, eta bazen orduan. Neurtzeko makila gizonen ganera kiltzen dena ez da gauza bera emakumeengan, guri beti askoz ere gehiago eskatu zaigu. Edertasunean, gaztaroan, baita ere ze espero den gugandek. Gu beti gaude fisikoki zerbait izan nahian, emakume mota bat izan nahian, eta borroka egiten dugu, eta mine hartzen dugu, eta nahiko gogorra da neska bat izan, eta bakarrik ikustea emakume argalak. Gu beti gure burua gorrotatzen ari gara horrela presio estetiko badago, nik askotan gorazten dio nire buruari kastin baten satorretik nik balioa dudala naizen bezala naizelako oso esposatua sentitzen zara. Jende asko dago zure gorputza hitz egiten, zure aurpegia hitz egiten. Beraz, zaila da indar hori izatea, autoestimu hori izatea, begirada asko daudenean zure gainean. Mundu oso gogorra da. 40 iristean den aldatzen da, ja Andrea Zara, berorreka hitz egiten dizute, baina nik uko egin dio behakunketei. Nik uste du gidoilariek historio mota horretan pixkatarrakatu behar dutela. Eta antzezlea emakumeak egon daitezen historia horiek egiten, nik uste dut guk pilak jantzi berritugula ekoizpenean, uste du gero eta gehiago egiten dela. Eta zuzendu, gidoiak idatzi guk geuk emakumeok, hau da ego dela batasun bat guk gure burua defendatzeko orduan, zenbaki klausulenari dagokionez, diruari dagokionez, eta hainbat gauza, oraindik hortxe gaude gaizki. Aldaketa egin behar dugu, idazten dugunak, erreferentzia berriak sortzeko, publikoarentzat interesgarriak diren historiak sortzeko. Ze jende gehienak, ezaki ze eunekoak diren 50 urtetik gora, baina jendeak nahi du bere burua islatua ikusi. Buenas tardes. Arratsalde on denoi, eta pozik nago zuekin egoteaz, eta zuek enere ondoan ere izateaz mai inguru honetan, Kontxik esan duen bezala, mai inguru honen helburua da, maian jartzea, ze genero estereotipo sortzen dira, eta ze indartzen den pantailetatik, eta eztabaidatu behar dugu horren inguruan, eta gainera bilatu egon daitezken soluzioak behin betiko errotik erauzteko. Hau da berdintasun behatokiaren helburuetako bat, eta hau da irudi berdinzale bat bultzatzea ikusentzunezkoetan. Edertasun kanonetatik kanpo, genero estereotipotik kanpo, eta estereotipo sexistetatik kanpo. Planteatzeko orduan zer egin dezakegun, mai inguruanen izenburuarekin, keinu bat egin nahi genion, Laura Mulberry den testuari, 1985koari, zinemako analista feminista lehenengotako bat. Eta guk nahi genuen keinu hori egin, hain zuzen ere, aipatzen zuelako zein kontrolatzen duen begirada, nork begiratzen duen eta ze objektu begiratzen duen. Eta zinema gainera ispilu bat dela eta proiektzio bat. Beraz, atsegina handia ematen duela, ispilu horretan zure burua ikustea, baina errealitate guztiekin. Horrela, zeharkakoa den arazo bat planteatzen dugu, estereotipoak kamera aurrean indartzen dira, batuetan desberdinkeria baten ondorio, eta mezu diskriminatorioak publikoari iristen zaio, eta gaina asumitu egiten du propioa balira bezala. Hauzi hauek guztiak hitz eginda genituen beste emakume elkarte batekin, egindako lehen mintegi hartan. Gidoilari, antzezle, zuzendari ekin hitz egin genuen, eta han azaldu genuen emakumeen bozak duen garrantzia. Garrantzitsua dela emakumeak historiak sortu eta kontatzea. Eta emakumeen presentzia bultzatzea lan talde guztietan, eta baita ere egiazko emakumeen berri ematea. Eta helburu honekin, gure gonbidatuak ditugu ondoan. Hau da, hitz egingo digute emakumeen irudiaz.
ikusentzunezkoan. Gainera, epatuko dute aldaketarik egon den, eta aldaketa horren arrazoiak, eta ze soluzio posible dauden estereotipo horiek errotik kentzeko. Arantxa Etxebarria dugu, zuzendaria, gidoilaria eta zinema eta telebista ekoizlea. 2017an bere lehen filma egin zuen, Goya saria irabazi zuen. Gainera, zinemaldi honetan, film bat duzu bihar estrenatzen dut. Eta Paz Alarkon dago dugu hemen, antzezlea aurkezle sevillarra, telebistan, Herminiaren gaztearen egin du Cuéntame cómo pasó, eta Intemperien ere parte hartu du Benito Zambranoren filma, eta gainea akademika fundatzailea da Andaluziako Akademian, eta amaren parte Murtziako elkartean. Clara Sanz, antzezlea, dantzaria, modeloa, ezaguna tardon parte hartu dulako. Gainera film batzuk uste dituzula zinemaldi honetan, bai, parte hartzen dut El Golemeko casting zoragarrian, eta kitxo. Eta baita ere Pilar Rodríguez, gure profil ikertzaileagoa, literatura zine komunikazioan aditua, eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea. Hainbat argitalpen ditu, ikerketa generoen inguruan, ikasketa kulturaletan, zahartzarea eta zinema iberiarrak, eta zahartzaroa aztertzen du ekoizpen zinematografikoan. Beraz, profil asko ditugu gaia lantzeko, kamara aurrean, kamara atzean, baita ere ikerketa arloan egiten den lana ere bai. Eta hasiko gara, genero estereotipoei buruz hitz egiten kamera aurrean. Zuek zarete gehien konta dezakezuenak esperientzia hori. Eta bideo sortzeko hainbat antzezleekin ere hitz egin dugu. Eta beraiek esan digute indarkeria estetiko eta presio estetiko handia sufritu detela kamera aurrean. Eta gero horrek dakartzan arriskua ondoren. Uste duzue karrera hortan eskatu zaizuela estereotipo bat betetzea edo kanon estetiko bat, indarkeria estetiko hori sufritu duzue? Bai, noski, hasiera bertatik. Erabakitzen duzu antzezle izatea, familiaritzaio iruditzen. Ez bai dago ondo ikusia. Beraz, eskola batera joaten zara eta irakasleek ere nahi zaituzten onbaitetik eraman, eta etiketatu egiten zaituzte hasieran. Emakume gaztea zara, edo neska guapa zara. Hau da, dena estereotipoz beterik dago kastin bat egiten zaionean, neska, gaztea, sexia, guapa, eta horrela hitz egiten dute zuzendariek, kastin zuzendariek. Eta lanean hasten zarenean, ni telebistan hasi nintzen, eta indarkeria estetiko asko sufritu nuen denen aldetik. Hau da, egituraren barruan dago, makilatzaileak esaten du, aizu, hau, zintzilik duzu, jantzietako showroom esaten dizu, bueno, bakarriko 28 daukagu. Beraz, hasten zara leku guztietatik, ikasten hasi zarenetik, eta sartzen zaituztenean mundu profesionalean. Gero, zure ordezkaria dago. Oso kaltegarri izan daiteke, ez dago palperi zuretzat, gehiago zaindu behar duzu, ez hartu garagardori, beti garagardoarekin zaude. Beraz, barrei, baina horrela gertatzen da, niri garagardoa ikaragarri gustatzen zait, baina erabat debekatuta daukate. Orain, ez, ze egiten dut nahi dudana, eta nire gorputza nahi dut den bezala. Urteak beteala, oraindik ere gero eta indarkeria estetiko gehiago sufritzen duzu. Gizarte oso ernaletik emakume heldu gisa, antzezle gisa gehiago. Gainera ez dituzu ez du lanik lortzen, nik nire kasuan bizirik iraun dut. Lanbide honetan eskolak emanez eta ikusi dut nola nire ikasleak protagonistak izan diren eta ni bizitza osoan lanean eta haiek prestatzen ez zitzaizkidan paperak iristen. Nik gaztean nintzenean, honik gaztean naiz, nik 15, 20, 25 urte nituenean, ezinezkoa zen ordezkari bat
lortzea edo kastin batea iristea. Ez bazait zintuzten ezagutzen, ez nizkoa da. Orain, ere bat kontrakoa. Nik 40 urte bete ditut, eta orain konturatzen naiz, ez nautela nahi nire adinagatik, nire fisikoagatik, nire hilagatik, baina 20 urteko edozein, ikusentzionezko naiz ere egin ez duena, ordezkariak erotuta daude arekin lan egiteko, arpegi berrek izateko, eta gaztetxoak izateko. Beraz, nire belaunaldian gutxienez, oso komplikatua da eta indarkeria estetikoa dago eta irauten du maila guztietan, gizonetan, emakumetan, eta bai, horrela da. Bai, Clara, gainera zu gazteagoa zara, bai, noski indarkeria estetikoa dago emakumeen kontra, niri kastin batean ben esan zidaten, etzara ederregia zara honen laguna izateko, baina ezin zara protagonista izan zure gorputzagatik. Ze orain protagonistak fikzio espainiarrean denak neska argalak dira, gorputz mota bat dute, eta beti zain nago, beti bigarren mailako pertsonaia, ni pres nago. Industrian dauden guztiak egiteko pres nago, baina egia da beti ere noizbait protagonista izan nahi duzula. Eta gauza kontatu ikuspegi interesgarriago batetik, gatazkaz izatea zure gorputza, gauza interesanteak nahi dut gertatzea, eta zaitezin izan bakarrik komikoa, barreara egiten duena, hau da gorputz lodiei egozten zaizkienak aldatzen ari da. Baina aldatzen ari da emakumeak sartzen ari delako, hori da nire esperientzia, badira zuzendariak aldatzen ari direnak, baina nik nire ikuspegitik, ni lanean hasi naiz, emakumeak deitu didatenean, eta prisma aldatu egiten da. Beraz, emakumeak deitu didatenean, bai, orduan bai, eman dizkidate protagonista lanak, eta ez dute fisikoa horren beste kontuan hartu, eta aurpegia edo fisikoa ez dute hainbeste maloratu. Hau da, emakumeak historia hori kontatuko dutena. Horri buruz hitz egingo du begirada sortzailean, zuei ere galdetu, zuek zarete aztertzen duzuenok historia hau. Hori indarkeria estetikoaren iragazkia pasa ondoren iristen zaigu. Benetako, Gabon, ez, barkatu, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon denoi. Nik uste dut ere, ez dagoela errepresentazio erreal bat emakumearena. Ni ez naiz ordezkatua sentitzen, asko kostatzen zait, uste dut, eta alegintzen ari gara, Karlak esan duena, Karla Simonek biridan esan duena. Hau da, egon gara biztanlerien erdia isilik, ez dugu gure historia kontatu, niri esan didate, nola sentitu bat nuen amatasunak gizon batek esan da. Horren, ama naiz berezia da, ez du inolako antzik. Eta ere kontatu didate nola sentitu behar duen orgasmoa, maitasuna, ez dakit. Oso kuriosoa da publizitatetik, literaturatik ere bai, ez da bakarrik usentzunezkoa, literaturat baitik gizonena izan da, eta kontatu didate nola nahi zeni, eta ni enitzen nire burua ordezkatuta ikusten. Orain Televisión Espainolari esker, organismoari esker, ikari esker, emakumeok badugu hitz egiteko aukera. Eta nik uste du pertsonaia horiek ez dutela inolako zer ikusirik oroar ikusten duzun horrekin. Hau da, zuk esan duzuna, nazkatuta nago, gizonak zarrak direnean interesgarria dira, eta gu zarra nire adinarekin jakintxu sentitzen naiz, boterea dut, tresnak ditut, baina aurrekontu falta zai gauza kontatzeko. Eta nazkatuta nago zu barregarria izan behar horretaz, baina nik nahi dut, buruzagiak ateratzea filmetan, baina zer gertatzen da lan egin behar dugu, idatzi behar dugu. Eta zuek okorro duzue, ze egileok egiten baititugu paperak, eta zuak ikusten ditugu, antzezelanak egiten autofinantzatzen. Baina niretzat ere ekoizleak dira garrantzitsuak kasu honetan. Nik idoia zoragarria ditut hortik idatziak,
anitzak eta emakume mota askorekin. Baina gero, ekoizleak esaten du, hau nori interesatzen zaio, eta nik esaten dut, nori, biztanle erdiari. Gaina emakumeak goaz zinemara. Hori frogatuta dago, beraz, utzi da zue diru pixkat eta ikusiko duzue nola petatuko dugun. Bai. Muchas gracias al Observatorio de Igualdad. Eskerrik asko berdintasun behatokiari, uste dut ekitaldi oso garrantzitsua dela eta mila esker parte hartzeko aukeragatik. Hau da, emakumeen erabilera zinema merkatu deigarri bezala ondo pentsatuta. Nik ez dakit bizitzaren neraben eta gazten bizitzan, ea gustora sentitze garen eta ondo ordezkatuta gure adinarekin. Badakizu Estatu Batuetan edertasun lehiaketak daude 7 urteko neskentzat botoxa sartzen diete. Bai, eta kontatu egiten dute 7 urterekin botox sartzen diete. Nera bezaroan ez baduzu gorputz normatibo bat, bulina, jazarpena eta sexualki garatuta baldin baduzu gorputza okerrago. Orduan sexu erasoak dituzu. Eta horrela jarraitzen dugu. Susan Sontagek esan zuen berbada asko aztertu zuen argazkilaritza. 1972 jadanik sartzearen estandar bikoitza egin zuen. Hau da, gizonak heltzen dira eta emakumeak sartzen dira. Susan Sontag eta nik orantxe esan dut gainera. Eta arantxak esan du. Beraz, Susan Sontagek esaten zuen emakumeentzat urteak igarotzea aukerak agortzea da. Hau da, nolabaiteko inbutu bada emakumeentzat aukerak urrituz doa, baina gizonak, aukerak eta 1000 askatasun dituzte. Carrie-Anne Moss Matrixeko protagonista kontatzen du. 40 urte bete eta hurrengo egunean gidoi bat iritsi zitzaion eta agentek esan zion eskaintzen zioten rola amonarena zela. Eta beraz, hainbat gauza. Hau da, zinemak islatu behar du realitatea, ama gero eta beranduko geranez, zineman ematen du gero eta gazteagoak direla. Eta daude adibideak. Hau da, adibide absurdoak. Milaka adibide daude, baina Alejandro Magno, Angelina Jolie zen Olimpia Alejandroren ama eta urtebeteko tartea zuten. Badira gauza batzuk benetan oraindik ere galan hauek ditugu, denok ezagutzen ditugunak, oraindik ere gizon, heldu, inteligente erakargarriak, eta beti dituzte laguntzaile batzuk askoz ere gazteagoak, baina beren birilitatea eta erakarpena handitzeko. Baina hori ez da historiaren parte. Baina agertzen denean adineko emakume bat, bikotekide gazteagoa duena, orduan bai. Esan egiten da hori horrela dela. Ez duk egin zabaldu nahi, baina kasu asko daude, adinkeria kasu asko, baina erantzak esaten duen bezala, bai gauzak aldatzen ari dira. Eta pentsa genezake, zuek gidoilariak eta ekoizleak duzuela hori zuen eskutan, baina mundu guztiak parte hartu behar du. Denok izan behar dugu kontziente, jantzietan, makillajean, ekoizpenean, zuzendaritzan, realitate bat dago, islatzen ez dena behar bezala. Eta zinemak indarra du iruditeria sozialak sortzeko. Gure realitatea txikitu egiten dutenak, eta antzak esan duen bezala, gure burua ez dugu islatuta ikusten, kontatzen dizkigute historia bat gure burua islatuta ikusten ez duguna. Edo aitzitik beste potentzial bat duena. Historiak zabaldu emakumeen, historia kontatzean, iztasuna, lantzea beste sexu aukera batzuk zuk egiten duzun bezala. Beste etnia batzuk, beste arraza batzuk, desgaitasuna duten emakumeak, beste leku batzuetatik datozenak, eta hori ere egin daiteke, eta zorionez egiten ari gara. Nik uste dut horte jarraitu behar dugula. Adinkeria da beste gai bat, baina horren aurretik berak aipatu ditun diferentziak adinarekin. Desberdin neurtzen dira emakumeak eta gizonak, bai, gu milioika adibide ditugu, lehengunean beste amako beste lankide batekin komentatzen, bere alaba ere antzezlea da, eta esan zion, ze ondo, biak ama alaba papera egitea, ze ondo, gainera zuzendariarentzat, ze ondo. Eta alaba,
gure bere etxean hasia esan zion, ama, zuk ezin duzu ama izan. Zuk tripatxoa duzu eta ezin duzu nere ama izan. Horiek argalak dira, hau ez aia antzezleak ez lan egitea bakarrik. 40 urteekin amonak itxartzean, nik 48 ditut eta 12 urteko alaba bat daukat. Alaba bat, nire bat duzunean 40 urte dituzu. Eta orain, institutuko telese guztiak daude eta amek dituzte 27, 30, hori gezurra da. Eta nik ezagutzen ditut antzezle asko planteatu dute oraindik ama izatea. Nola izango dira nerabe baten amak? Eta gure alabak hori ari dira ikusten, ez dute bere ama ikusten pantailan, hau da ikusten gaituzte zarrak, ez gaituzte respetatzen ama ideal bat ez garelako telesaietan bezala. Beraz, arazoa da, gizarte gaixo bat sortzen ari garela, non gure alabak, ez dute gutaz, ez diagutaz fio, hau da, ez gera ama guai bat erropa seksirekin oheratu eta zoragarri jaikitzen dena. Gazteak ere ez. Hau da, nik ere uste dut adinkeria dagoela azpitik, nik lagunak ditut, 32 urtekoak eta oraindik ere 19 urteko gazteak egiteko audizioak egite dituzte, beraz. Hau da, ez dago 30 urteko neska bateko paperik, eta neska esatea ez emakumeak gara. Ama eta ez genera beti ematen du neska garela eta ez emakumeak gara. Adinkeria bi norabidetan da. Eta egia da gizonak bihurtzen direla pertsonaia interesgarri asko bizi izan dira eta emakumeak bihurtzen gara norbaiten emazte. Amari buruz, amatik hitz egin zenuten kaduzitate epea ez duten antzezleak martxan jarri dugu, eta saretan bentsat aterako gera, bentsat gu bioiz hori beste neurgailu bada. Ez baditugu Instagrameko jarraitzaileak ezin dugu lan egin. Pasalarkon eta Clara Sanz jarraitu guri saretan. Nola zen galdera? Kanpainari buruz. Antzezleak iraungitze datarik gabe, hau da, normalean, nire bikotekide gisa jartzen diate, 15 urte gehiago dituen pertsona bat, kontrakoa bada justifikatu egin behar da. Guk nahi dugu heldu melokotoien antzera, nahi dugu melokoton hori zukutsua eta goxoa da honean. Ez dugu melokotoi perfektu bat izan nahi, kutxa perfektu batean ozkailutik datorrena, nahi dugu zahartzeko aukera izan, heldu modu naturalean, eta horregatik gure lana ez galdu. Argazki hau egin genuen, alfombra gorria jarrita, alfombra gorriak ez gaitu islatzen, esanez asko lan egiten dugula eta sari bat eman digutela, zeurrengo gunean ez gazu alokairua pagatzeko. Nahi dugu gure burua adierazi garen bezala ikuspegi guztietatik, ikuspegi estetikoa, orain ere aurrera egin dugu klaraketanik, eta oso feminista da, eta badirako ezile batzuk orain kontatatuko ez gaituztenak. Gure pentsatzeko modua adierazten ari garelako, eta komplikatuak garelako behar bada. Hori da, egiten ari garen kanpaina amatik, hau begibistan jartzeko eta gure burua adierazten usteko. Eta argitalpen horretan, hori aipatu duzu, zahartze iberikoa. Bueno, askotan datuek hitz egin behar dute, nik bat dakart. Time aldizkariak egindako 5.000 film salduenen artean, adierazten da, antzezleak 46 gizonezkoak iristen dira beren gailurrera 46 urtekin. Gizonezkoena 46 urtean iristen dira gailurra, eta emakumeena bere gailurrera iristen dira eta dena bera doa 30 urtera. Urtekin, beraz, aldea ikaragarria da. Eta orain ematen du, ezakit irakurri duzuen igandeko El Paisaren aldizkaria aluzinantea. Ateratzen zen, erreportaia luze bat, esaten zen, ekarri egin dut, pixka bat irakurri dezaket hemen dago.
hirurogeiak 40 berriak dira. Eta esaten du. Ja, ez da dotoreziaz sartzea, baizik eta ez hartzea. Iseka egin genetikari, denborare igaruari eta institutoko mutil baten antza izatea. Brad Pitt, Tom Cruise, betikoak. Eta nik ikusten nuen eta esaten nuen, bueno, orain, gizon hauek, gainera izan behar dute institutuko mutilak betiko, orduan antzezlek izan beharko dute 12 urte. Ze nola konpentsatuko du hau dena, hau da, eromen utxean gaude. Eta ni ere bat ados nago esaten duzuen horrekin. Beste adierazpen bat dugu, beste irudikapen batzuk ditugu, noski zorionez. Nik dexente aztertu ditut euskal zinemako filmak, eta emakumezko zuzendarek egiten dutenak, eta 10 bat ateratzen denen, agertzen da 10 bere edadinarekin, eta adierazpen fisiko normal batekin. 5 lobitos adibidez filma hortan. Eta hau da bidea. Eta uste dut horrela izan behar duela. Eta aurrera egin, pixka bat, errealitatea zineman sarra dadin, beste gauzu bat. Ez orain zinemaldian, zea oso une arraroa da, baina ni hemengoa naiz. Eta ni asko joten naiz zinemara. Eta zinemara joaten zera, igande arratsaldean edo larunbat arratsaldean, eta ikusleak gehienak emakumeak dira adinekoak. Baina testak egiten direnak ikustekoa funtzionatuko duen edo ez, 25 40 urte bitarteko gizonezkoekin egiten da. Zergatik egiten diezu testa beraiek ez dira zinemara joaten. Zergatik ez diezu emakumei galdetzen, ea gustatzen zaizkigun, zergatik ez dezu niri galdetzen, etengabe joaten naiz, eta film zinemara joaten naiz. Zela esango dizut nik. Norbeteko desajuste arraro batzuk daude, baina horrela funtzionatzen dutenak. Nik ez dut esaten publiko maskulino eta heterosexuala ez dagoenik joaten dena ikustera. Baina badira emakume askok, film asko ikusten dituguna, pentsa ezagun ikusleengan ere bai. Eta ikusle gustatzen zaizkigu emakume errealagoak ikusten. Galdetutu ez gero hori esango dugu. Beraz, planteatu duzu hori, gurekin hitz egiten duten, antzezlek esaten dute, gaur egungo egoera pixkat hobea dela. Zuek zerbait nabaritu duzue? Aldaketa hori, kanberen aurrean tatzean. Bueno, nik ez. Bueno, ni iritsi berria naiz. Baina egia da, duela 20 urte, industria honetan berbada ez nengoen lanean. Beraz, zerbait, bai, aldatu da. Baina asko dago aurretik. Ze gero aurkitzen dituzu gidoi batzuk, eta esaten duzu, ostia, lehiziezulan gaude oraindik. Gidoi komplikatuak jasotzen bai ditut. Baina bai, gauza bilakatzen ari da. Egon zen une bat, nik dantzaria izan nahi nuen, pasaizu bat kontatuko dut. Eta momentu batean konturatu nintzen, nire gorputzarekin ezingo nintzera dantzaria izan, erabaki nuen antzezle izate eta gauza nuen. Ostia, agian gauza bera gertatzen zait. Baina bai, uste dut aldatzen ari dela. Hau da ni enengokela lanean orain, gorputz honekin. Aldatzen ari da ikuspegi batetik, hau da kuotari esker, diskriminazio positiboari esker, emakume asko sartzen ari dira zuzendaritza taldetan, gidoilaritza lanetan, zuzenketa lanetan. Eta hori haize freskoa da denontzat eta gizartearentzat eta kontatzen diren historientzat. Baina bida isari bat ordaindu behar da horretarako, eta ez dute finantzak eta berberak gizonak bezala. Arantxak badaki. Ez dituzte babes berberak, hau da, taldean baldin badago, zumen sartu zara kuotatik, hau da, zure bila joango gara, ez gen zegoelako argazkilaritza zuzendari emakumerik, ez duzu merezi. Eta gero, iristen dira, baina goraino ez gara iristen, zer gertatzen da futbolarekin. Ez bada kupula aldatzen, izorratuta gaude beti bezala, zuk duzu gidoi bat, nire kontatzen didanez, gidoiko aizlea iristen da, eta esaten du, 50 honek 30 izan behar du. Hau, izan behar du seksia. Eta gidoi aldatzen dizu. Beraz, zure jatorrezko ideia, ez da izango zuk nahi duzuna, baina filma egin nahi baduzu azkenean amore eman behar duzu. Beraz, emakumeak iristen ari dira, baina kontzesio handiak eginez eta kuota horrek laguntzen die danei zinema pluralagoa izaten. Baina talde artistikoaren ez dago kuotarik. Guk aman ikusi dugu nola gure ekide guztiak, zuzendariak,
musikagileak, argazkilaritza buruak ere, asko ari dira lanean, ze Andaluzian lan asko dago orain. Lan asko ari dira baldintza prekario horietan, eta lan bat eta beste bat segidan. Baina antzezleak etxean gelditzen gara. Hau da, kuota guri ez dugu ezer eman, ez dugu kuotarik, beraz desagertu gara. Inori ajola zaio, antzezle belaunaldi oso bat, 30, 40 euroikoa desagertzen ari da herri honetan, eta ez du lanik egiten. Eta hori egia da, bera sartu da fikzioan gazteago delako, eta espero dezagun, ez zaizula gauza bera pasatuko, Klarak 40 urte dituenean lana ez usteko, baina errealitatea da, barbetxoan uzten gaituzte, eta 55 eta 60 berreskuratzen gaituzte sorginaren egiteko, edo 70 emakumeak eurkitzen dute sexua orain, eta konsoladora bat aparitzen diete hori dira gaiak. Hau da, hemen emakume zoragarri daude, 50-60koak, eta ondo dakite zer den konsoladore bat. Beraz, ezin dugu utzi errealitatea horrela kontatua izan dadin. Zuzendaritza aldetik, hau da, legeriak lagundu dizue, kuota horiek erabiltzeak. Ni kuotagatik nago hemen 55 urte ditut. 50 urtekin egin nuen lehen filma. 12 film labur egin ondoren. Legea iritsi zen, eta nire lehen filma egin ahal izan nuen. Oso tristea da, ze ni beste zuzendari batzuei laguntzen ari nintzen, gizonezkoei beren filmak egiten, eta ekoizleak extentzia utzi bakean, zuzentzera izaila zu filma eta ez bera. Beraz, berandu iritsi naiz, baina iritsi naiz. Hau da, 8 urteko neskatila baten ametsa, eta bizitza osoa zineman lanean. Beraz, nik orain kuotari esker, zuk ez duzu kuota hori, nik kuotari esker bizirik nago, eta kuotari esker lortu dut referentziak markatzea beste neska batzuentzat. Carla Simonekin, oin Estibaliz dago, eske ez gaude geldirik, hau da, film bakoitzean gauza berri bat nago, eta goia zuzendaritza berriarentzat jaso nuen, azkenan bide bat dago. Hor, arkitu dugu zulo bat, baina kuota hori desagertzen bada, presioak daudelako, bueno, berriro desagertu egingo gara. Lortu behar dugu guk zuzendari emakumeak elkartasun osoa zuekin, gidoilariekin, argazki laritza zuzendariekin. Nire taldea nahiko femeninoa da. Ze normalea maskulinoak izaten baitira, nik iskandire horrek egin behar dut. Eta niretzat oso garrantzitsua da ni izatea, zu sartzea. Nik deituko dizu sororitatea hori da industria honetan, eta funtsezkoa industria honetan, eta bizitzan ere bai, neskak hori badakigu bizitzan. Eta goian zaudenean hartu behar duzu bekoa eta gorantz tira egin. Eta nik ditut 50 urteko pertsonaiak, normalak, amak, benetako amak direnak, ze ez bazara benetako ama ezakezun nola itxura egin dezakezun 15 urteko alaba daukazula. Eta nik ezin dut jarri nire aizpa dirudien ama bat, izan behar du benetako ama. Izan behar du adin egokia, ama baten itxura, nire ama andre bada, zoragarria, baina amaren arketipoa ez da, senyora bada, baina nik senyora bat nahi dut. Ama egiteko eta guapa bat guaparen egiteko. Eta guk ekoizila sufritu egiten dugu atzetik ere bai, noski, zentzuk dira beste erronkak aipatzen ez ditugunak, zuzendaritzarako, eta erabakitzeko aukera duzunentzat. Guk ez dugu hainbeste erabakimen, nik idazten dut film bat, nire auto ekoizi egiten dut nahi dudana egiteko, aliatuak arkitzen ditut, baina badakit, aurrekontu txikia dudala, zaindu egin behar dudala, 2 urte egon behar dudala sufritzen, borrokan, eta gizonezko batek askoz ere errazago egiten du film bat, aurrekontu handiagoa du, film handi bat egiten badu, nik egiten dut handiak, txikiak, bizirik irauteko, ekoizle bat dago,
banatzaile kate badago, erakusleak eta denak gizonezkoak dira. Eta hor hasi kastinarekin. Eta hor nik, benetan gorriak ikusten ditut, batzutan lortzen dut eta beste batzutan ez. Eta egin behar dituzun kontzesioak batzutan beraz kupulak aldatu egin behar du. Hau da futbolean bezala, bestera banatzaileak, ekoizleak, kateburuak, dirua jartzen dutenak, ez badute bere ikuspegia aldatzen, berdin geldituko gara. Badago gauza harrigarri bat, ikusleak aldatu du pixkat bere ikuspegia. Ikusleak ez ditu beste gauza batzu planteatzen gustatzen bazaio, baina goian beldur dira. Dinosaurio hauek beldur dira aldatzeaz. Eta ikusten baduzu Alkarrazek egin duena, haizu, ez da Santiago Segura 6 milioi egingo izkizunak, baina egitura industrial bat sortuko du. Bai, garrantzitsua da, nola emakumeek ekoitzitako filmak, nola ekoizpenak, emakume batek egiten du, eta Leba Martínez Alkarraz emakume batek ekoitzi du, nik uste dut hori ere garrantzitsua dela. Nik plantatu nahi nizun eztabaida, ea nahikoa den emakume izatearekin. Bai, uste badiazu pixka bat aurreko ideia amaitu nahi dut, gauza bera esan nahi dut. Uste dut, emakume zuzendariak, gero eta gehiago sartzen zaretela ekoizpenean, eta uste dut urratz garrantzitsua dela. Kuotak ezinbestekoak dira, hau da, oso garbi esan behar da. Beldurrik gabe, parekidetasuna horren argia denean, ez da kuestionatu behar, horrela esan behar da, argi eta garbi, eta lagundu behar da, eta ez daitezela gelditu. Eta aldi berean, beste bi gauza. Ekoizpenera iritsi, ekoizpenaren kontrola ere izan, eta azpimarratuzuk esan izuna arrantza sororitatea eta laguntzak eta sareak. Eta sare horiek lortzea. Atzo dokumental honetan, Berta Gaztelumeni eta Rosa Sofiak egin dute Euskal Zinemagile emakumei buruz, urrusoro atera zen, eta esan zuen sareak egin behar dira, ze denbora askoan, The Boys Club egon da, gizonezkoen klaba, gizonezko ditzen diete. Eta gainera oso gauza naturala da. Zu beti lan egin baduzu talde batekin, eta ondo zertarako aldatuko duzun. Nik berdinekin jarraituko dut, baina joan gaitezen aldatzen, eta ekoizpen lekura iristen, eta gehiago laguntzen. Parekidetasun hori benetakoa izan dadin. Asko hitz egin dugu sororitateaz, zinemagileen sareaz, baina emakume izatea eliminatu egiten du aukera hori, hau da, estereotipoak pantailetara iristea. Hau da, lerratzea zer da, gizona edo emakume izatea besterik gabe? Nik bi idea garrantzitsu ditut. Komplikatu da galdera. Alde batetik aldarrikatu behar da kaskarra izateko aukera, emakume kaskarra izatekoa. Ze emakumeak aukera duen bakoitzean zerbait egiteko izan behar du bikaina. Aizu, gizonezko asko ari dira kaka bat egiten, ez da ezer gertatzen, eta diru ematen zaie. Eskerrik asko. Aldarrikatzen dut utxe egiteko porrot egiteko aukera. Beste alde batetik sororitatea, sareena, zinbestekoa horregatik dago hemen ama, dona, eta komunitate guztiak, emakume elkarte guztiak horren beste laguntzen diogunak, bat besteari, baina badago beste gauza bat. Gizonezkoek ere parte hartu behar dute, beraiek gehiago dira, lanean ari dira. Nik atzo hemen hitz egin nuen zuzendari gazte batekin ez dut izenik esango, baina esan zidan antzezle emakume batek 2 ordu zitura lotarako, sartu batzula hoean, 2 ordu lo egin eta korrika joaten zera lan egitera. Eta iritsi zenean filmatzera, emakume hori prestatu zitzaion zen, lentzeria bat, ezakizer, eta berak esaten du. Ez, nik ez du jantzi hori nahi. Sartuko zen, oera jantzita, kamiseta batekin, ze 2 ordu egon nahi du bere semearekin, eta aldegineko zetak esan zion, ez. Bez esaldi. Naiz eta zuk ez uste gizon asko ikusten zaie 50 urteko emakumea. Hori errealitatea da.
eta tipo honek ezetz esan zuen. Beraz, haiek hau gizonezko zuzendari eta ekoizlez beteta balego, eta ez emakume zoragarriak eta gizon gutxi batzuk, hemen zaudeten bezala, gauzak aldatuko genituzke, baina bat egin behar dugu, eta zuzendari honek esatea ezetz, eta ekoizle horri norbaitek esatea nahikoa da estereotipoekin. Egin ezagun iraultza bat, eta kupulak bere begirada alda dezala. Pues si os parece precisamente como cierre de la mesa, esos que no están aquí, Bai, los productores, etcétera, hor una solución que les propondríais nik gomendatuko nieke proposamen bat, etengabe aldatu dadin eta klik egin dadin. Bai, emakume bat sartzen duzunean bere taldeetan eta azten zen ez da benetzen eta maniska batek esaten duzunean barkatu. Baina pertsonaia ez duz sinesten, hori da, bai. Baina gizarteari esan nahi nioke, hau da, IBEX 35 enpresan 130 bakarri dira emakumeak eta dira giza baliabidetakoak. Hau da, ari gara ikusentzionezkoa hitz egiten, baina hau hor putzu txiki bat bezerik ez da. Hau da, kulturatik hasi behar dugu, gure seme-aleben heziketagatik, eta azpitik lortu behar duguna. Eta nik uste dut gaur leku askoz gehiagotan sartu behar dugula entzunak izateko, hurbiltasunetik, eskua eman da, nik ez dut, nire ez bakarrik joango, zenik badaki bakarrik zer egiten dudan zuekin, baina guk behar dugu gizonare etortzea, eta ulertzeak bera ere gizarteren parte dela ni bezala. Eta elkar behar dugula, baina esan nahi nuena. Hau, oinarri bada landu behar duguna azpitik, eskolatik, eta bar. Eta gora egin. Orain gauden bezala, ni bi seme-alaba bat ditut. Eta ez zen ditut, ez dakit nola aterako diren gaixuak. Seguruen ez kontrako aterako zaizkit, ez? Baina ez, uste dut oso garrantzitsua dela. Ekoizleak ez dezagun haien kontra borrokatu, ezi ditzagun eta industria bada, dirua egiteko, lortzen badugu pelikulak egitea, dirua ematen dutenak, gure mezuak bidaliz, nik komedia bat egin nuen Netflixen zat, La Familia Perfecta, non emakume bat, 60 urtekoa, haserratzen zen, dena usten zuen, eta ekoizleak nahi zuen senarrarekin boltatzea eta esan nion barkatu, baina nire hilotzaren gainetik senarra, aspergarrutxa zen. Eta lortu nuen, eta 50 milioi lagunek ikusi dute komedia. Eta komedia bada, txorakeri bada, baina zenbat emakumeek idatzi zidaten esan ez aizu, azkenean egin duzulako zerbait, horixe da egin behar dugu. Hau da, ekoizlearekin aliatu, ekoizleak ez zani, benga, tira, ze importa zaizu. Badakit rollo badela hortik egitea. Baina, aurkitu dut, horrela joan da, ni hemen nengoa naiz, Euskal Herrikoa nahiko astak irtena naiz, eta nik nahi dut neska guztiek bat egitea. Hori da nire planteamendua. Zazpitan bakarrik. Ez, isaldi bat bakarrik esan nahi dut, posible da emakumeek estereotipoak erreproduzitzea hori gertatzen da. Baina argi dago, eta hori aztertuta dago, emakumeek filmak egiten dituztenean, errealitatearen partzelak erakusten dituzte, oraindik erakutsi gabeak. Eta Elena Tabernak filma bat egiten duenean Joyesena, emakume terrorista batena ez du egiten une horretan gizon batek egiten duen bezala ez du pertsonaia sexualizatzen. Male gaze nahikoak dira, beste begirada batzuk behar ditugu. Hau da, oso garrantzitsua da hori dena islatzea. Gero ikusiko dugu ea estereotipoak egiten diren edo ez, baina utz iguzuen mesedez, alderdi guztiak ikusten, beste antzezle batzuk ikusten, aurpegi horiek, gorputz horiek, desberdinak ikusten, eta emakumek egiten dute, erakusten dituzte beste arlo batzuk. Arantxeren ikuspegia, hau da, publikoa islatua sentitzea, hori ere potentziatzaile handia da, gero zinemara joateko, hori argudio ona izan daiteke argumentu ona.
Nik erabiltzen duden argumentua, eta funtzionatzen du. Bueno, eta zuek antzezle gisa, azken puntu bat ixteko, galderetara pasa aurretik. Niretzat, gakoa da beraiek esaten zuena, eskua ematea gizonei, bai, badakit aspergarria dela, baina guri tokatzen zaigun, eta haiekin hitz egitea, eta oso ondo ulertuko dute. Zeni erabat ziur nago, gizonezko asko daudela, ikasteko, desikasteko prest. Feminismoa azken batean, berria da, eta denak ikasten ari gara, ze denok patriarkatuaren errepikatzeak besterik ez ditugu ikusten, eta egin dugun bezala, berari egokitzen zaio. Yo quiero confiar en la humanidad y en los... Nik gizadian sinestu nahi dut, hau aldatzeko, baina badakit industrian gehiengo bat dagoela, ez dela horrela. Bueno, nik soluzioak bilatzen baditugu, badira gauza batzuk egin daitezkenak. Hau da, zenbakiak, txostenak, estadistikak botatzen badizkio zuzendari bati, politikari bati, orduan ikusi egiten dute. Argi dago, neska frantzesekin, berrogeita hamar egiten dutena, bueno, egin da merkatu azterlan bat eta horretaz konturatu dira zinemara joaten gara. Emakumeak 40 urtetik gorakoa gara, emakumeak egiten dituzten lanak aurrera doazela, zergatik ez da egin hori Espainian, badirua galtzen ari direlako. Beraz, azterlan hori oso garrantzitsua da. Zer gertatzen da antzezleekin, genero azterlan asko daude teknika guztietan, baina ez dakigu zer gertatzen den gurekin. Zenbaki gutxi daude, guk aman inkesta bat egin dugu, eta ez dizkizu eta esango zen negar gureara egiten dute. Eta Deborah Williamsek esaten zuen, zenbakiak estatistikan hori jarri behar da kopetea, ze hori ulertu egiten dute. Kuotak, guk eskatzen dugu ere kuotak, emakumentzat, 40 urtetik gorako emakumentzat, 2 puntu, protagonistak 40 urtetik gorakoa bada, edo bigarren mailakoa baldin bada, edo zati txikiak egiten dituena, eman diezagutela. Hau da, talde teknikoak funtzionatzen du, eta artistikoan ere bai. Eta hor, meloi bat irekiko dut. Ez sari bateratuei berriz ere, hau da, ez sari bateratuak ze berriz ere kalte egiten digute antzezle emakumei. Kosta egiten zaizu. Ekitatea dagoenean, orduan bai, bateratu, baina guk ez ditugu aukera berberak protagonista izateko. Amako inkesta egiten ditugu eta datu emango dut amaitzeko, 2022an, 26 urtetik 69 arteko antzezle emakumeak gutako inor etzuen lortu protagonista kastin batera iristea. Mesedez, ez dago badago ekitatea, ezin dira sariak bateratu. Nik erantziko nuke gauza bat. Sariak ez daitezela bateratu, soldatak bateratu arte, ez tela marinera dago horre bai. Bueno, ondo itzen bazaizue, ondorio hauekin, ez dira gutxi izan, eta esmatu duzue gainera, galdera txanda erekiko dugu. Zuri Oliba, galdetu nahi dizut. Non uste duzue dela goela aldaketa hori, edo zerbait zuzenean konsultatu haiei? Amako kidezaren aldetik. Bai, mil esker zuen parte hartzeagatik, eta berdintasun behatokiari, zinemaldiari, espazio hau eskaintzeagatik. Eta guk elkarteetatik lanean ari gara, zenbat urte? Ja 4 urte. 4 urte lanean daramagu elkarrekin, eta hemen ordezkatuak gaude, 2000 emakume baino gehiago gaude sektorean, eta esaten zenuetenean gauzak aldatzen ari direla. Horrek zer ikusia du nik esaten nuen horrekin. Hau da, azeleratzaile bat da. Nik uste dut lan asoziatibotik egiten duguna hori dela. Eta eskerrak gure aldetik,
eta Kontxi Montse Observatorioko kideak. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta noski Donostiako zinemaldiari 2 urte daramagu berarekin lanean eta garrantzitsua da aitortzea borondate hau eta irekiera hau gurekin esertzeko aldi bateko edo noizean bengo bileretan oso garrantzitsua da balioan jartzea. Sakon egon gara ikusten nola funtzionatzen duen zinemaldiak, berak gure galdera guztiei erantzun diete, lan asko dago egiteko, baina hau bide bat besterik ez da. Eta gu elkarteetatik oso pozik gaude elkarteetan, oso garrantzitsua iruditzen zaigu, horrela izan dadin, hau da gure lehen zinemaldia eta beste zinemaldi batzuen preskriptoria da. Beraz, hemen egiten dana, beste leku batzuetara iriketzen gaitu ateak. Gu Andaluzian, nire kideak esan duen bezala, jadanik tematika hau ere egin dugu. Malagako zinemaldian, Sevillan eta lanean jarraitzen dugu. Zergatik, elkarteentzat, guretzat gai garrantzitsua eta urgentea delako. Ze emakumeen absentzia ikusten ditugun irudi horietan, lehen mailako auzia da. Ze desoreka handia egiten du eta edozein desoreka gaixotasuna da. Eta horrek kostu handia du gizartean. Eta gero ikusten dugu emakumeen arbuioan, emakumeak sufritzen dugun indarkeria, ez bai gaude ordezkatuta benetan garen bezala. Hori esan nahi nuen, eta gero galdera bat, gure zinemaldian aipatu genuen, Andaluzian, eta lehengoan hitz egin genuen Claudia Gravirekin, 80 urteko antzezle batekin, antzezleen egunean etorri zen, eta esan zigun, herri hontan nolabaiteko miopia dago. Nik galdetu nahi nuen, argirik eman diezagu bezun, ze nik urrezko nesken datu ekonomikoak jakin nahi nituzke. Hau da, emakume helduak dira, hau da, edozein produktu, funtsezkoa da, Espainiar herritarra gero eta zarragoak dira lehen da bizi emakumea gara. Eta bigarrenez, hemendik gutxira, biztanleria oso heldua izango da. Beraz, egin dezagun urrezko emakumeak. Baina ez da egiten. Bueno, hori esan nahi nuen. Lehen hori esan nahi nuen. Merkatu azterlanak egiten jarraitzen dira arau zar batzuk erabiliz. Hau da, egiten dira ikusleak ez balin lego ezer gehiago, eta hori da lehen esan dudan hain zuzen ere. Aldatu egin behar direla merkatu azterlanak eta beti ere audientzien arabera. Eta hori ez da egiten, beraz hori akats handia da. Ez dakit galdera batekin nahi duen hemen dauden hemeneko kideak, hemenen ordezkaritzan, Euskal Herriko elkarteen aldetik. Eskerrik asko, uste dut beharrezkoa dela gai hauek mahai gainean jartzea. Eta galdera anekdoto bat atentzioa deitu didana. Hau da, nik ere baditut antzezle lagunak, eta bat daukat antzezlea 26-27 urte ditu, eta ikusi du, paperak, bere adineko emakume baten paperak atzera bota dizkiote, ze esaten zuten zarragoak zirela, eta 20-30 pikokoak hartzen zituzten. Kuriosoa da, eta ere esan zian, komentari bat oso harrigarria, itzi zaiela bakarri berari pasatzen, baita ere beste kide batzuei. Beraz, ni tartean nago osaranik ez dut, egia esan galduta zegoen. Zu ematen du rangorren barruan zarela, eta hau da, askotan, errealitatea aurkitzen ez duzunean, egunetik egunera, ez duzu hori aurkitzen. Beraz, ez dakit datu horiek ere hor dauden, edo anekdota horiek ere aztertu berrekoak diren. Hau da, gehiagotan gertatzen delako. Eta gero ere
Hau da, datu gisa, ikusten ari gara hemenekin nola inpaktu bat izaten ari den. Hau da, programa sortu dugu aukeran, esan nahi du aukera, euskeraz. Eta mentoretza batzuk dira, eta proiektu batzuk aukeratzen dugu 18-30 urtekoen artean, eta horrela profesionalizatzeko. Eta ni izan naiz ikaslea unibertsitate batean, eta gehienak emakumeak ginen, eta ez ikusten genuen gero non daude emakume horiek. Hau da, gehienak gero alderantzi zen. Azkenean emakume gehiago lan egiten zuten, beraz 3. edizioa daude, eta izan dute beren bidea, beraz erreferentak ere badaude. Eta aldaketak beraz egon dira. Beraz, zorionek espero dut urrengo belaunaldietan eta guk ere ikusiko dugu arazo horiek gutxiagora doazela. Bueno, ni Sara Manzanes naiz, eta emakume zinemagile elkartetik nator, zinemagile guztiak hartzen ditugu Espainiatik, hitza eman didate, baina nirekin dago Yolanda Olmos, Joana Ribes, eta Cecilia Ibáñez amakoa, eta esaten ari zareten azken hitz horiek hartuta, hainbat informe konsultatu behar dira, eta zimaren kasuan urteko txostena egiten dugu, hau da panorama orokorra ikusteko, eta emakume presentzia, ekipo teknikoak, zuzendaritza eta bar, eta guk erronkak ditugu aurretik, eta nabaritu dut, komentatu duzuen gauzetako bat, kuoten borroka, eta ze defenditzen dugun. Eta uste dut gure erronka nagusia orain dela borroka egitea, aniztasunaren alde egiteko emakume migratzailea, razializatuak, hau da pluraltasun hori, Espainian bizi duguna, baina Europan ere bizi dena, ura ere egon behar du ikusentzunezkoan. Eta areto honetan berbada ez dago. Beraz, guk, ikusten dugu erronka hori, eta baita ere gure elkartetik. Eta, seguru nago, horrela ikusten dutela ere nirekideek. Eta, egia da, emakumei boza ematea dela gure helburuetako bat. Eta eskerrak eman zinemaliari eta Bea Tokiari gure koordinazioarekin egon dena. Eta bihar egongo gara San Telmon ere bai, eta hor ikusiko dugu urrengo mailean beste urraz bat ematen dugula. Eskerrik asko. Galderarik baldin badago, publikoan, edo 0 filan. Hola, buenas, yo soy Aina, soy secretaria de... Ni Aina naiz, antzeslea eta idazkaria berdintasun sindikatuan, eta eskerrik asko, komentatu duzuen guztiagatik, ze oso ordezkatua sentitzen naiz. Eta komentatu gustatuko litzaidakela konstantzian gelditzea zenbakiak, baina ikustean nola egiten diren zenbaki horiek. Deborah Williamsek esan duen bezala gaur goizean, adibidez, antzezleen elkartetik inkesta bat egin genuen, adibidez, Valentzian egin genuen, ikusteko zenbat antzezleek lan egiten zuten, ze lan volumena zuten, eta hauxe gertatu zen, ostras. Itxuraz berdintasun bat dago, hau da, 48, emakumeen 48, 52 daude, eta esaten zenuen, elkarteko pertsona batek esan zuen, ez duzue ondo ikusi. Ikusi duzu ondo lana?
Y justamente Eta las justu actrices que estábamos trabajando erakusten zan las propias productoras, ekoizleak ari zirela trabajo, creábamos nuestros propios espectáculos y entonces eta equilibrábamos orduan esa balanza. orekatzen genuen balantza hori. Al final te pagas tú Azkenean, zuk zure buruari horrentzen dizu, berbada estudioa, azterlana beste modu baten egin behar da. Ikusi benetan zer dagoen hor, kosta egiten zait, eta lana ematea. Eta hau ere oso garrantzitsua da. tenemos que conseguir Horregatik lortu behar dugu gure ekideek borroka egitea gurekin batera. Ze bestela, no es real. bestela berdintasun hori ez da beharrezkoa eta hori oso garrantzitsua da. Bai, gure historiak kontatu behar ditugu, baina ez da izan behar gure poltsikoaren kontra. Eta gaina produkzio txikiagoak ditugu. Hau da, denak antzerkikoak dira. Audiovisual, ¿no? Eta iruditzen zitzaidan interesgarria zela komentatzea, norbait zenbakiak egiten ari baldin bada, gure ikustatu zitzaigun honetaz kontoratzea, baina bai, oso interesantea, eskerrik asko. Kaixo, Jon Arribes, Donai Zinematik, Valentziatik, eta adinkeria zari gara hitz egiten, eta zuei buruz antzezleak, gutaz, emakumeak, eta badago gauza bat asko kezkatzen hauena. Eta zuzendari emakumeen artean beste meloi bada. Hau da, hor ere begiratu behar duguna. Guk esate baterako programa bat dugu, hemeneko lankide bezala Atenea du izena, hori da filma. Baina gu erreferente gisa erortzen goaz, ahaztu egiten gaituzte, ez baitugu programarik aurkitzen. Ezin baitugu proiekturik aurkituz, ez gaude jainungo kajoietan. Eta nahi genuke horri buruz gogoeta egin. Meryl Streep, adibidez Estatu Batuetan, egiten du gidoi bat, adinetik kanpo, bereziki emakumeentzat, adinekoentzat. Hor uste dut gogoeta gisa. Bai, 50 urtetik gora. Haman proiektu bat dugu, 50 urtetik gora estimatzen dizut esatea, baina nik, ari naiz nazioarteko gauzei buruz honun proiektu behar duzu, garatu beharrekoa, eta ez duzu benetan lekurik. Ulertzen didazue laborategiak, ez bakarrik gidoiak, gero ere proiektua dago. Eta, hori da. Esan dezaket zerbait? Horri buruz hitz egiten, zinemakile batek idatzi dit etorri aurretik, eta eskatu dit mesedez, ia ez du zait, esateko amatasunaren gaia. Eta ze zaila den emakumeentzat ikusentzunezkoan lan egitea, amak izan da edo amak izan nahi horretan, intermitentziagatik, eta baita ere sailetako buruak direnean, edo lan batekin behar dutenean ikusentzunezkoen barrera, eta mai gainean utzi nahi nuen. Argi gera dadila horretan ere lan egin behar dela. Si es muy rápido. Oso bizkor mesedez. Oso simple. Guk lortu dugu film bat. Lehen zuzendari laguntzailea. Edoskitzen ari zenean, eukitzea. Eta kontularia eta beste emakume bat ere bai. Baina konturatu gara, ez zaila zertan ezer azaldu ekipoari. Hau da, horrela da, eta punto. Eta ez sartu, ez da bai datan behar da hori da gakoa. Horrela da eta punto. Bai, eta gai hori ere emango hori guke beste mitiki baterako. Eskerrik asko denoi zuen ideagatik, eta hainbat gauza eta nagusiak, zenbaki hauetaz gain, analisi bat egin behar dugula ikusteko zeintzuk diren fokoa ez
erantzukizunean eta konponbidean baita ere industria aldatu dadin zentzu batzuetan. Eta sororitate hori aipatu duzena. Eta sororitate horren bidean gogarazi, bai, biharko ikuskizun hori 11etan, Santelmo Museoan hitz egingo dela, praktika egoki horietaz, baita ere erasoa, genero kasuan eta gauza asko aldatu behar direla industria barruan. Eta positibena da ikusten goazela pixkanaka indarra egiten ari garela, sororitate eta babesa asko dagola emakume hauen aurrean eta baita ere industriaren aldetik. Muchas gracias y eskerrik asko.